gizonezkoari. Ermitagainako auzoko Anaiak tabernan izan zen hilketa iaz. 53 urteko gizonezkoak bikotekide ohia labankada zil zuen eta berehala deklaratzera joan zen. Hilketa delitua egotzita ezarri diote 18 urteko kartzela zigorra akusatuari, eta biktimarekiko zuen senitasuna larrigarritzat jo da. Horrez gain, ia 553.000 euroko kalteordaina eman beharko die akusatuak biktimaren 4 seme-alabei. Zigorraren bierenak betetakoan edota 3. gradua eskuratutakoan, akusatua estatu espainiarretik kanporatu egingo dela ere badio sententziak. Ezingo du 10 urteko epean itzuli eta itzuliko balitz beste 10 urte igaro beharko ditu zaintzapeko askatasunean eta ezingo du biktimaren seme-alabekin harremanetan jarri. Haiekiko 2 kilometroko urruntze agindua ezarriko zaio. Bestetik, Arabako auzitegiak 19 urte, 7 hilabete eta 3 eguneko espetxe zigorra ezarri dio gizon bati. 2022ko maiatzean, Gasteizko lonja batean, bikotekidea 5 egunez atxiki eta sexualki erasotxeagatik. Arabako auzitegiak jakinarazi duen epaiaren arabera, kondenatuak bere borondatearen aurka atxiki zuen bere bikotekidea Gasteizko lonja batean 5 egunez, eta harengandik urruntzeko agindua zuen. Bertan giltzapetuta eduki zuen. Biktimak eraso fisikoa jasan zituen, baita seme-alabekiko mehatxuak ere, sexu harremanak izateko borondatea makurrarazteko. Baina berak ez zuen inoiz onartu, ebazpen judizialaren arabera. Gainera, kondenatuarentzat zaintzapeko askatasuna ezartzen du auzitegiak, 5 urteko espetxe zigorra bete ondoren betearazi beharrekoa. Halaber, 15.200 euroko kalteordaina ordaintzen dio emakumeari, eragindako lentsioigatik eta kalte moral gisa. Halaber, 500 metro baino gutxiagora hurbiltzeko eta 18 urte baino gehiagorako harekin komunikatzeko debekua ezartzen du. Polemika piztu da Nafarroako Kaskante herrian sortzez bertakoa den Jesus Planillo Bartos abadeak herriko jaietako egun handiko meza nagusian eman zuen sermoia dela, eta herri batzuetako biztanle gehienak musulmanak direlako eta mezetara ia inor joaten ez delako atsekabetuta agertu zen. Kaskanteko tokiko ospakizunen ardian, Jesus Planillo apaizak polemika handia sortu du bere homilian etorkinentzako laguntza publikoak kritikatu ondoren, mezetara joatea murriztarekin lotuz. Gertakaria Erromeroaren basilikan izan zen herriko jaietako meza nagusian. Planillok duela gutxi Andaluziako zenbait parrokia bisitatu zituenak, bere kezkarekin bat egin zuen elizara joaten diren fededunen kopuruan nabarmen murriztu delako, biztanleria musulmanaren hazkundarekin lotuz. En un pueblo de 15.000 habitantes que tenga 3 colegios, un instituto, y que el 40% de la población sea musulmana, no tengo nada contra los musulmanes. Resulta que los actos religiosos, cuando antes se llenaba la iglesia, ahora en un pueblo tan grande, 40 personas el domingo. Es lamentable, ¿verdad? Apaiza haratago joan zen, inguruko beste herri batean musulmanen proportzioa 60%ra iristen zela eta horrek, bere ustez, familia asko euren auzoak uztera behartzen zituela adieraztean. Que los poderes públicos dan toda clase de facilidades a los emigrantes, que me parece muy bien. Y los nacionales. Iruzkinek polemika sutsua sortu dute Nafarroan, eta parlamentura ere iritsi dira. Bere hitzek zalaparta sortu zuten mezara bertaratu zirenen artean. Besteak beste, Carmen Maeztu eskubide sozialetako kontseilaria, Ramon Alzorriz PSNeko bozeramailea, Alberto Catalan UPNeko diputatua eta Javier Esparza alderdi horretako parlamentaria. Ariketa aldarearen ondoan eserita zegoen beste apaiz bat apaizaren gana hurbildu zen arte belarrira zerbait esateko. Ondoren, erlijiosoak barkamena eskatu zuen. Nafarrako parlamentuko mailaren eta bozera mailain bat zordearen ostean, hainbat talde politikok Kaskanteko mezan erlijiosoaren hitzak gaitzetzi dituzte. Hala nola, PSNek, UPNek eta Kontigo Zurekinek. Pasaiara goaz, Pasaiako euskaltegira zehazki, Udane Arbeo, konta iguzu?
Gure hizkuntza euskara gure altxorrik preziantuena baldin badugu erabili eta zaindu barrugu eta horretan diardu esate baterako Pasaiako euskaltegiak. 2024-2025 matrikulaziorako kanpaina abiarazi du euskara ahoratu, gozatu zure etorkizuna ikasi euskara lelopean. Ildo horretan diru laguntzak aurkeztu ditu hastapen fasean daudenentzat, langabetuentzat edota gazteentzat. Laster izango dugu berri gehiago osasun arloan, Eusko Jaurlaritzako osasun sailak papilomaren aurkako txertoa emango die 12 eta 25 urte arteko pertsonei. Aldaketak egin ditu sexu bidezko gaixotasunen transmisioari aurre egiteko protokoloan eta aurrerantzean txerto bakarra emango die eta 12 urtekoen kasuan eskola eremuan ezarriko da aurtengo ikasturtean. Udako porrei bukaera emanik eskola sartzea izan zuten atzo Ipar Euskal Herriko ikasleek lehen mailatik lizeoraino. 55.000 ikasle inguru itzuli dira 3 lurraldeetako ikastetxeetara. Bi sail elebidun irekitzen ditugula aurten, sartze honetan. Bat, Baiona iparraldean eskola honetan, 28 izen emaiterekin, eta hori azpimarratzekoa da irekiera batentzat eta auzo honetan. 28 familiek izena eman dute haien aurra sail elebidun batean ikasteko, euskara ikasteko Baiona iparraldean, eta beste bat Gizea auzoan. Autoetako umeaulkien araudi berria sartu da indarrean, horrela araudi zaharraren arabera fabrikatu diren umeaulkiak saltzeari utziko diote. Pentsionistek asteleheneroko mobilizazioi ekin diete beste behin, ikusi. Utzi genuen puntuan, 1080koan ikusten duzu berriro jarraitzen dutela. Jende asko esaten digu hori dela oso gutxi dela, baina nikan badaude jende asko, pensionista asko badago, hori bino gutxiago, bastante gutxiago jasotzen dutena, eta gehien bat gainera emakumeak. Eta hemen Nafarroan adibidez gelditu ziren ikusiko zutela datorren urterako guztieri ematea 1080, Nafarro gobernua poliki ari die igotzen urtero, baina behar duzu zu bakarrik hori
Ze bikotea bali maduzu ez dizute egiten, bakarrik behar du hori. Familiar historia orduan ez da togatzen. Eta orduan, abertze gertatzen den, elituzien komisio bat elkartuko zela, uste dut hori eta mutualitateen ere bai. Baina, hemendik aurrera jakingo dugu laizter eta horren arabera planifikatuko dugu pizka bat urtean zehar egingo duguna. Ekonomia gaiekin jarraiki ogasuna 700.000 titularri baino gehiagori Bizkaiko ondasun higiezinen katastro balio berriak jakinarazten hasi da. Bizkaiko Foru Aldundiak lurralde historikoko udalekin lankidetzan egin duen berrikuspenaren ondoren ondasun higiezinen titularrek dagoeneko kontsulta ditzakete katastroko balio berriak eguneratuta. Bizkaiko ogasuna hasi da ondasun higiezinen katastro balio berriak jakinarazten eta 700.000 titularri eragingo dio. 2025ko urtarrilaren batean sartuko da indarrean eta besteak beste ondasun higiezinen gaineko zerga kalkulatzeko balioko du. Horrela, eta kalkulu prozesu bat amaitu dugu. Ahalegin handiko prozesua izan ere, aurretiaz ere komentatu izan duguna, ia 1.300.000 ondasun higiezini katastro balio berria esleitu diegu. 1.800.000 hiri elementurekin eta landa elementuekin. Berroja Albizek nabarmendu duenez, Aldundiak ingurumenarekiko ahalik eta errespetuzkoena izan nahi duen jakinarazpen eta arreta eredu baten alde egingo du, eta Aldundiaren asmoa paperezko guturen bidalketa ahalik eta gehien murriztea da. Hori lortzeko esan du, katastro balio berrien jakinarazpena jarriko dela egoitza elektronikoan, ondasun higiezinen titularren eskura. Autogintzan autosalmenta handitu eginda hegoaldean, baina elektrikoena ez. Elektrikoen kuota apur bat jaitsi da hegoaldean, baina baita Europako Batasunean ere. Nazioartean egunetik egunera gehiago korapiratzen ari da Venezuelan iragan uztailaren 28an egin zituzten presidentetzarako hauteskundeen ondorena. Azken berrien arabera, Venezuelako auzitegi batek Edmundo González Urrutia atxilotzeko agindua eman du. Kultura gaietara egingo dugu salto, ekin atorra sagasti dugu beste aldean zinemaldiaren inguruko berriekin.
Donostiako zinemaldiaren 75. edizio honetan Euskal Ekoizpenek ordezkaritza izango dute sail guztietan, sail ofizialetik hasita, hainbat izango baitira, ordezkaritza eta leian arituko direnak. Irizar sarirako leian gainera, Euskal Ekoizpen oneraren sariaren leian, hainbat ekoizpen izango dituzue, Williams anaietatik hasita, Chaplin garaibateko ikusentzunezko txuribeltzekoaren ondare erromanikoa, edota besteak beste, irakurketa edota lekukotza feministak dakartzatenak. Euskal Ekoizpenak ugari izango dira beraz beste urte batez, eta esandakoa leioa zabalik nazioartera, eta nazioartetik Euskal Herrira noski baietz, Euskal Zinemaren eskutik eta Donostiako nazioarteko zinemaldiaren eskutik. Carmelo, Chemari, Nire bizitzan umetako esan dut, apurtxu bat entretenimendua izan zala, ez? Orduan ez eguan beste gauzarik. Dizdiz egiten zuten begiek ilunpean, baita orain ere, beren bizitzetara ekarritako argumentua gogoratzean. Azkenik kirolean joko paralimpikoei begira una albistea, Inigo Lopizek bigarren domina lortu du. Besterik ez gure aldetik informazio gehiagorako sartu gure webgunean edo sare sozialetan. Laster izango gara bueltan, ongi izan. Orantxe piztu diz, Jose Maider eskalera, bizitza irautea, dela dion beti Jose Maider, horatan jakin gabe, zerra sola inporta gabe, atzera begiratu ez, arrean ez igotzi arre, Jose Maider, Jose Maider, negarra beldurra eta zalantza, Jose Maider, Jose Maider, iri baitok gauzak bizin modulatza.
Jotakie handien 89ko abestitzarra entzun berri duzue, Josemai Beltza. Eta hortik urte betera, hamarkada berri batean sartzen gara, 90garrena. 90garren hamarkadan, funkaren beste hainbat derivazio sortu ziren, bakizue zuhaitzaren adarrak gehiago biderkatzen, hamarkada. Eta nik hoietako bi aurkeztu nahi dizkizuet hemen. Bata, acid jazz izenekoa da. Jazz garratza bezala itzuli daitekena. Estilo hau Erresuma Batuan jaio zen eta 90garren hamarkadan izan zuen bere gailurra. Batik bat, dance musikari erantzunez sortutako estiloa da, klubetan dantzatzeko beste soinu batzuk landu nahi horretatik sortua. Estilo hau 3 azpigeneroren fusioa da. Jazza, funka eta hip-hopa. Eta hasiera batean DJ-en munduan hasitako estiloa da. DJ-en ostean, acid jazza jorratzen zuten hainbat banda sortu ziren Erresuma Batuan, eta gerora mundu osoan ere. Eta hoietako batzuek gainera mundu mailako sona hartu zuten gainera. Tartean edo bereziki Britainiar honek. But then a chance to get to heaven slam. I used to worry about the future, but then I threw my caution to the wind. I had no reason to be carefree, no, until I took a trip to the other side of town. You know I heard that boogie rhythm. Hey, I had no choice but to get down, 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 dance. Nothing left for me to do but dance. All these bad times I'm going through, just dance. Got candy in my ears tonight, big band. I feel a fantasy, the lightning. I know this anger is heaven sent, so I've got to hang out on my hang-ups. 'Cause on the boogie I feel so hell-bent. Hey, it's just an instant gut reaction that I get. I know I've never ever felt like this before. I don't know what to do, but then that's nothing new. Stuck between hell and high water, I need a cure to make it through. Hey, dance. Nothing left for me to do but dance. All these bad times I'm going through, just dance. Hey, got candy in my ears tonight, baby. You know, no, I'm gonna dance, yeah. All the nasty things that people say, dance, yeah. But I'm gonna make it anyway, yeah. Got candy in my ears tonight, baby. You know I got candy in my ears. You know this boogie is real. Oh, now the wind can't know the answer. It's a blast to me when I'm asleep. She says you know that you can go much faster. I know the papers talking real so cheap. Hey, I've got this voodoo child ingrained on me. I'm gonna use my power to ascend. You know I've got these blinding gifts to use, such that there's nowhere I lose. I was born to rock and built to last. You never see my feet 'cause I move so fast. Dancing, hey, nothing left for me to do but dance. All these bad times I'm going through, just dance. Hey, got candy in my ears tonight, baby. Hey, I've got to
Instant Hit izeneko 1989ko hitazo dantzagarria da entzun berri duzuena, eta azpitik entzuten ari zeatena. Eta horren erantzulea, Jamiroquai Britaniarra, acid jazz estiloaren adierazlerik handiena akaso. Ikusten duzuenez, acid jazzaren ezaugarri nabarmen bat da, erritmoa azkartu egiten dela gaur aztergai dugun funkarekin eta disko musikarekin ere alderatuta. Eta hitza betetzera noa, ze esan dizuet 80. hamarkadan beste hainbat deribazio izan zituela funk musikak, ezta? Orain jarriko dizuedan beste honek, agian baten bat harrituko du, ez lukeelako berez funkaren inguruko irratsaio batean esperoko, baina egia esan abesti honek, urrengoa jarriko dizuedan honek, asko du baita ere funketik. Jartzera noan talde Kaliforniar honek, roka eta funka modu bikainean uztartzen ditu. Eta sinesten ez badidazue, entzun urrengo hau. Red Hot Chili Peppers paregabeak bozgorailuetan. Kasu honetan, hamarkadaren hasierako kanta batekin, 1981 urtekoa. Gogoan duzue hasieran funk musika zaipatu dizuedana? Erritmoa gailentzen dela melodiaren kaltetan, bateria eta basua direla protagonistarik nagusienak, gitarrak erritmo perkutiboak egiten dituela, naiz eta Give It Away abestia rockaren esparruan sartu, ezin da ukatu funkaren elementu guzti hauek ere bere barne hartzen dituela, ezta? Give it away now.
Eta guzti honekin, hemen Adlibitum izeneko saio honetako lehen atalean, zeinetan funkaren errepasoa egin dugun, gaur egunera iritsi gara. Eta galdetuko dezue, baldago funkik gaur egun? Noski, nola ez nazioartean, baita gurean ere. Nazioarte mailan, badanik bereziki maite dudan artista bat, Janelle Monáe izenekoa, eta berak denetarik jorratzen duen arren, R&B-a, soula, popa, eta inkluso reggaea, ez? Badu funketik asko ere. Gainera, bitxikeria bezala esan bar dizuet, bere ibilbidearen hasieran oholtzan zeraman itxura James Brownen kopia bat zela. Kopia baino omenaldia esango genuke, ez? Berak esan ez bezala funkaren erregea izan dela Monaeren beraren erreferentziarik handienetarikoa. Bera bezala zijoan, traje beltz marradunez, tupe batekin, eta berak bezala dantza egiten zuen gainera, zitzaion oso atzean geratzen. Janelle Monáek orain jarriko dizuedan Make Me Feel abestia bezalakoak utzi dizkigu. Baby, don't make me spell it out for you. All of the feelings that I got for you can't be explained, but I can try for you. Yeah, baby, don't make me spell it out for you. You keep on asking me the same questions. Why? And second guessing all my intentions. Should know by the way I use my compression that you got the answers to my confessions. It's like I'm powerful with a little bit of tender and emotional sexual bender. Mess me up, yeah, but no one does it better. There's nothing better. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. So good, so good, so fucking real. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. You know I love you, so please don't stop it. You got me right here in your jean pocket, laying your body on the shag carpet. Oh, you know I love you, so please don't stop it. It's like I'm powerful with a little bit of tender and emotional sexual bender. Mess me up, yeah, but no one does it better. There's nothing better. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. So good, so good, so fucking real. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. That's just the way that I feel now, baby. Good God, I can't help it. Hey, that's just the way that I feel. Yeah, please, I can't help it. It's like I'm powerful with a little bit of tender and emotional sexual bender. Mess me up, yeah, but no one does it better. There's nothing better. Damn, that's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. So good, so good, so fucking good. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. You make me feel so good, so fucking good, so good, so good, yeah. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. Hortxe zenuten Janelle Monáe eta bere flow guztia 2018ko Make Me Feel izeneko kantuarekin. Ikuste zute izenburuak berak, Make Me Feel horrek Michael Jackson baita ere omentzen duela, ez? The Way You Make Me Feel, Michael Jacksonen hita pixkat gogora ekarriz. Eta, bueno, gaur egungo funkaz ari gera hemen, ez da? Ikusten dezuten bezala, edo entzun dezuten bezala, ekoizpenaren aurrerapenek ere sonoridade berri bat eman diote gaur egungo funkari,
eta beste estilo batean entzuten dira, ez? Bateria askotan ere jada utzi dio organikoa izateari, eta bueno, midiaren bitartez idazten dira gaur egungo bateria asko, eta bueno, esan ezagun soinu freskoago bat duela azken finean proposamen honek, Janel Monaerena. Gomandatzen dizuet Janel Monae entzutea, gauza asko egiten ditu eta danak nere ustez behintzat ikaragarriak. Eta gaur egungo fanka hitz egiten ari bagara, ezin dugu ahaztu beste hau ere. Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Bitch, say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Before we leave, let me tell y'all a little something. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. I said uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Come on, dance, jump on it. If you sexed and flown it. If you freak dead and own it. Don't brag about it, come show me. Come on, dance, jump on it. If you sexed and flown it. Well, it's Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, hey, hey.
Mark Ronson ekoizlearen eta Bruno Mars abeslariaren talentuak bateratu eta mundu guztian eztanda egin zuen abestia duzue hau. Funka oinarri duena noski bere tituluak horixe dio. Uptown Funk. 2015ko abesti honek estiloa berriro ere irauli egin zuen esan daiteke. 70garren eta 80garren hamarkadetako funka oinarri zuten abestien olatu berri bat ekarriz. Eta honen bestez, iritsi gara lehen saio honetan, bere amaierara. Funkaz hitz egin dugu, Adlibitum saio berri honetan. Eta bere historiaren errepasotxo bat egin dugu. Jakina, abesti eta artista asko kanpoan utzi behar izan ditugu, baina hau horrela da. Ordu betean dena sartzeko sakrifizioak egin behar. Azken abesti batekin utziko zaituztet gaurkoan, hau gaur egungoa eta hemengoa. Arima Soul taldea da, Mikel Makala ekoizle eta DJ-a eta Lidia Insausti abeslaria tartean dituena. Euren ikurrik nagusiena neo soula izan da ere, badituzte abestitzar batzuk funkarekin nastuta. Eta hoietako bat jarriko dizuet oraingoan, Gu Andereak izenekoak. Besterik ez, zentzule, eskerrik asko ordutxo hau nirekin partekatzagatik, Lide Hernando naiz, eta hau Adlibitum, hemendik aurrera asteartero arratsaldeko 7 izango gaituzue. Ondo segi! Bizi dira trapuzarrak erretzea bengoz komeni da fedenik geratzen bada apur bat erakutsi zazu denak berdinak bagara eredutzat hartu iritsi da unea urrezko kaiola usteko Batzuk
Hernandorekin. Naiz irratia. Errealitateak fikzioa gainditu du beste behin ere, ene bada, besterik ez genuen falta, Bolivian eskuina estatu kolpea jotzen ahalegindu da, aurrean izan dituzte baina hiritarrak, Boliviak bat, eskuin muturrak huts.